Gu Euskal Herriko Kontalaria gauda hirugarren ipuin festa antolatu duguna. Joan urtean ez zineten joan zuek. Ez? Eta Aramaion zen eta Aramaion onda honen ez dakizute. Gutxioa joan behar duzu eskolara eta ikasiko itxuzu benetako gauzak. Ez? Eta eskolatik kanpo hasi nintzen gauzak ez. Bueno, beste gauza da. Antolatzen dugu. Hau eta gure asmoa da festa itxura edo halako gauza bat egitea. Eta San Juanen antolatzearen arrazoia batez ere da San Juan Minduko arregi politena delako. Eta nahiz eta orain banderak ez irabazi aiatuko dira. Eta espero dut zuedenak ondo pasatzea, kontalariak ez harrikatzea, gurasuak aurrak ondo zaintzea, batez ere kontalariai jotzen hasten direnean. Eta gurasuak baitz egiten ez ibiltzea neska hau bezala. Neska. Beste da hau bertan. Ez? Orduan, eskerrik asko etortzagatik, espero ezagun egun hona pasatzea denak. Guretara inoiz ez erortzea, itor igual bai, eta guretara. Eta ondo pasatzea. Zalako batean, lehiotik kanpo begira, semeak ikusten du olako 3 mendi. Eta mendien artean sortzen dela lakua. Eta bere ura, iluna ikusten duenez, galdetzen du amari. Ama, eta hau lakua, zelan sortu zen? Eta orduan ama, kontatu zion. Behin batean aspaldi Euskal Herrian animaliek hitz egiten zuten garai honetan. Bertan, mendi horietan. Poeta naizen eskero, ez dut zerurik espero. Bederatziko platitut 4 eta 5.